politiko, sozial, ekonomikoa, ba, e, gabe Euskal Herriaren etorkizuna jokoan dagoela esatea ez da errekurtzu erretoriko bat, ikusita zen momentutan e, bizi garen, baizik eta errealitate nabarmena da. Eta herri honen e, gehiengo batek konpartitzen duen e, errealitate horren kostataziotik, ba, Euskal Herria bildutik gure herriaren etorkizuna eraikitzeko urratz hausartak emateko unea heldu dela uste dugu. Bidea badago, bidea egin nahi dugu eta Euskal Herria Bilduk bide hori proposatu nahi du, herritarrekin batera elkarrekin egiteko, hausardiaz eta ilusioz. Egun, estatuek inposatzen diguten egoerak, ba, amildegira e, garamatza, herri bezala, eta goeneko ikusten e, da hankatxo bat amildegian dugula. Naiz eta ba, aurpegi ezberdinan jarri eta sasi demokrazia baten oialekin jantzi, ba, azken amarkadetan zehar, ba, ukazioan eta inposaketan oinarritu den erregimen antidemokratiko baten atzaparretan bizi izan da Euskal Herrian. Herri bezala ba, bizitzeko utzi diguten joku e, e, zelai bakarra, joku eremu bakarra menbekotasunean bermatu nahi da, eta egin diren legeak ba, menbekotasun horretan mantentzera e, bideratu dira, sujetu nazional eta politiko bezala aritzeko ba, edozein aukera ukatuz, bai Euskal Herriari eta bai herritarroi. Batzuk oso eroso mugitu dira joku zelai horretan, joku eremu horretan, daukatena e, kudeatzen eta ez daukate inolako presarik joku eremu hori e, aldatzeko eta gainera gonbitea lusatzen digute behin eta berriro ba, joku eremu horretan e, bizitzera. Baina hori amaitu da, estatu honek porrot egin du, girota nabarmenagoa da. Ikustea besterik ez dago estatuko strukturak zein egoeretan e, aurkitzen diren eta ba guk e, harreman hoiekin bukatu nahi dugu, e, kateak puskatu nahi ditugu menpekotasun e, kate horiek, Euskal Herriak eta Euskal Herritarrak, e, Euskal Herritarrok ditugun beharrei erantzun nahi diegulako eta urgentzia askoa delako, lehentasun demokratikoa e, delako. Beraz, balen esan du da e, bezala, menpekotasun inertzia horrekin apurtu behar du e, Euskal Herriak. E? Besteen ateak etengabe jotzera zigortzen gaituen, ba, jokabide horrekin bukatu behar dugu herri honi ezin zaio eskatu Madrilen emango ote den e, hipotetiko baten esperoan egotea. Zeren hemen irtenbidea bidea ez egu kanpotik etorriko, hemen ku geuk eraiki behar dugu gure gunerokotasuna, gure etorkizuna, gure eskuan dagoelako, eta guk ez badugu egiten, inork ez duelako gugatik egingo. Beraz, ateak zabaltzeko momentua da, aize freskoa e, sartzen e, usteko garaia da, demokraziari, justizia sozialari, azken finan, herritarren eta gizartearen e, eskubideak bermatzeko eta etorkizunari ilusioz ateak e, irekitzeko. Eta, ba, usatzeko ukazioa, imposizioa, ustelkeria, eh, azkenean nahi duguna da, bultzada bat ematea e, etorkizuna eraiki, eraiki ahal izateko. Horregaitik ba datorri larun batean, e, Fikoban Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Bai gure herriaren etorkizuna eraikitzeko proposamen sakon bat konpartitu nahi dugu herritarrekin, e, euskal gizartearekin. Izaera nazionala duen e, proposamen bat. Herritarren borondatean eta herritarrek erabakiak hartzean, e, bizutabe oiek izango dituen proposamena konpartitu nahi dugu eta gonbitea e, luzatu nahi dugu. Fikoban, Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herriak bai, Euskal, Herria, Euskal Herriaren etorkizuna iru milioi herritarrek erabakitzeko proposamena egingo dute. Herritarrek erabaki behar dugulako guztion artean elkarrekin gure etorkizuna. Fikoban aurkeztuko duguna, e, erri hau, erritarrek beraiek e, erabakitzen dutenaren arabera erakitzen joateko, ba, kontratu sozial, demokratiko eta politiko bat izango da. Eta eremus eremu hartzen joango diren erabaki hoiekin kontratu hori bidean betetzen joango gara proposatu nahi duguna eta egin nahi duguna da bide bat. Eta gizarteari komitea luzatu nahi du, diogu, esateko badago bidea, zuekin konpartitu nahi dugu eta elkarrekin egin nahi dugu bide hori. Gure proposamena ariketa demokratiko bat, baino ez da. Herri, herri honetako ba, eragile bakoitzak eta... E, bueno, eh, herritar bakoitzak bere ekarpena egin aldizateko lana e, egin eremu eta baldintzak eskuragarri jarriko e, ditugu. Guztion egitekoa delako, ba, Pariseko eta Madrileko kateak e, mostea. Guztion artean erakutzi behar dugu herri bat e, garela eta iniziatiba hartu behar dugu. Lehen esan dudan bezala guk ez baldin badugu egiten guregatik inork ez duelako e, egingo. Eta horrela, etorkizuna modu libre eta demokratiko batean erabaki al izateko. Beraz, alde bakarrikotasunaren aldeko apostu zendo bat da. Alde bakarrikotasunean oinarritzen da gure e, proposamena larun aurkeztuko duguna. Herriaren erabakitze eskubidea bermatzeko eta gauzatzeko modu bakarra hori e, delako. Bide bat, eh, proposatuko diogu euskal gizarteari, elkarrekin egiteko, hobeto bizitzeko, demokrazian eta justizia sozialean eh, sakontzeko. Da erabakiak hemen hartzeko, behar ditugun ba, politika sozial, ekonomiko eta kulturalak gure artean zehazteko eta bultzatzeko. Eta hau ez da izango gure proiektu politiko bat egingo dugun eskaintza ez da EH Bilduren proiektu politiko bat. Hori argitu nahi dugu. Ez dugu bilatzen, ordezkatzen dugun proiektuarekiko atxikimendua. Euskal Herritik, Euskal Herriaren txako, bidea martxan jartzeko deia da, gombitea da. Euskal Herritarron, ba, erabakien, arauen, beharren eta lehentasunen arabera, aritzeko eta bidea egiteko gombitea. Bizitzeko modu bat. Azken finean herri hau izango delako Euskal Herritarrok, eh, erabakitzen dutena eta herritarren borondatea izango delako muga bakarra. Baina eragigion ardura da eta guk gure erantzukizuna eta gura gure ardura gure gain hartzen dugu, ba gizartearen autuari bidea ematea, bidea eh, irekitzea.